Zaldibarko zabortegiaren auzian, epaileak Arantxa Baigorri herriko EH Bilduko alkateoia inputatu du lurralde antolaketaren kontrako ustezko delitua egotzita. Eldiario.es komunikabideak argitaratutakoaren arabera, kasuaren sekretupeko sumarioa altxatu du magistratuak eta horren ondorioz ezagutarazi dute Baigorriren inputazioa. Baita Asier Salaberria eta Odei Zenikaonandia udal arkitektoena eta Inmakulada Etxeandia idazkariarena. Alkate ohiari dagokionez, zabortegiko enpresaren jardueraren berri eman ez izana leporatu dio. Ezkabako gotorlekua memoria demokratikoaren toki izango da hemendik aurrera. Maria Txibite Nafarroako presidenteak eta Angel Victor Torres Espainiako lurralde politika eta memoria demokratiko ministroak izendapena berretxiko duen protokoloa sinatu dute asteazken honetan. Eta gotorlekuan egin ohi dituzten ekintzak ere bultzatuko dituztela jakinarazi dute. Nafarroak elkarbizitzaren, memoriaren eta demokraziaren bidean beste pausu berria eman duela baieztatu du Txibitek. Laborariek protesta egin dute asteazken honetan Euskal Herriko hainbat puntutan. Auga eta Ataka sindikatuen deialdiari erantzunez. Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordio komertziala gaitetsi dute, nahiz eta momentuotan etenda dagoen Europar Parlamentuaren ezezkoa jaso ostean. Gasteizen, goizeko 9:30 hasi dute mobilizazioa, traktorekin kaleetan barren aritu direlarik, ahalik eta Eusko Jaurlaritzara iritsi arte. Dermatosin nodularrari aurre egiteko neurriak ere salatu dituzte beste behin ere. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 28ko albistegira. Getxoko 3 bat jauregiaren eraisketaren harira, epaileak udalerriko EAJko 3 zinegotzi inputatu ostean, agerraldia egin du gaur goizean Getxoko EH Bilduk. Bertan izan da Xabi Alo. Getxoko Euskal Herria Bilduk agerraldia egin du asteazken goiz honetan 3 bat jauregiaren eraispenaren azken albisteen kontu emateko, besteak beste Amaia Agirre Getxoko alkatearen dimisioa eskatu dute eta iragarriera berean bihar egingo den osoko bilkuran udal gestora bat eratzeko mozioa aurkeztuko dutela eta bertan udalean ordezkaritza duten alderdi guztiak egongo lirateke. Agerraldia egin du Getxoko EH Bilduk asteazken goizean eta Mikel Bildosola bozeramaileak adierazi du Getxoko udal gobernuaren gobernantza eredua amaierara heldu dela. Egoera honetan esan behar dugu udal gobernu honek ondoa edo fondoa jo duela edo eman duela eta EAJaren gobernantza eredua era batean esan da agortuta dagoela legegintzaldi honetan. Hori dela eta bihar egingo duten osoko bilkuran Euskal Herria Bilduk mozioa aurkeztuko du udal gestora batek gidatu dezan udala. Udal gestora bat sortzea, zeinetan alderdi guztia parte hartuko dugun, uste dugulako horrela, behintzat, hemendik eta legegintzaldia bukatu arte, lortuko dela edo saiatuko gara lortzen transparentziaz lan egitea eta erantzutea egoera honetan gehien afektatuta dagoen alderdiari, hau da herriari. Era berean biharko osoko bilkuran emango dituzte Eusko Alderdi Jeltzalearen 3 zinegotzien kargu uzten berri eta Euskal Herria Bilduk jakitera eman du Amaia Agirre alkatearen dimisioa ahalbidetuko duela balizko gestora horretan ez delako pertsonarik egokiena lidergoan egoteko. Ikusita alkateak prozesu guzti honetan bere zilegitasuna guztiz galdu duela, ez du lidergorik izan, gaineratu behar dugu informazioa eskutatu digula prozesu guzti honetan eta trabak jarri dizkigula. Guk esan bezala alkatearen dimisioa eskatuko dugu, alkatearen dimisioaren alde gaude eta biharko plenoan ahalbidetuko dugu hori gertatzeko. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak Getxoko 3 zinegotzien errugabetasuna defendatu du eta eskatu du era berean kasua ez dadila gehiegi luzatu. Imanol Pradales lehendakaria eta Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea Moncloa jauregian bildu dira astearte honetan EAEko eskumenaz eta autogobernuaz hitz egiteko. Bertan, lehendakariak txostena aurkeztu dio Sánchezi akordioen betetze maila aztertzeko.
Astearte honetan, Imanol Pradales lehendakaria eta Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea Madrilgo Moncloa jauregian elkartu dira. Urte eta erdian zigarren aldia da elkartu direla, eta autogobernua zein Euskal Autonomia Erkidegoko eskumenak landu dituzte. Lehendakariak adierazi duenez, bileraren helburua izan da, bi gobernuek azken 18 hilabeteetan garatu duten aldebiko agenda aztertzea eta baloratzea. Hala, PSOEren eta EAJren arteko akordioen betetze mailari buruzko txostena aurkeztu dio Pradalesek Sánchezi. Oraingoz, bete beharreko hainbat puntu egon arren, azpimarratu du gehiago izan direla betetzeak ez betetzeak baino. Aurrerapen garrantzitsuak lortu ditugu eta hauek balioan jartzen ditut. Autogobernu politikoaren arloan esate baterako 10 eskumen berri, autogobernu ekonomikoan 34 akordio zerga eta finantza gaietan, eta politikoa publikoetan eta etorkizuneko erronketan bide berriak zabaldu ditugu hainbat arlotan. Euskal industriarako potentzia elektrikoan, migrazioan, azpiegituretan edo makroeskualde atlantikoan. Hala ere, lehendakariak argi utzi du Sánchezek hartutako konpromisoak betetzeko Espainiako gobernuak ez duela bete hitzemandako egutegia. Autogobernu politikoari dagokionez, bi gobernuak aldebiko akordio batera iritsi ginen eta Sánchez presidenteak konpromisoa hartu zuen Euskal herritarren aurrean. Argi dago, Espainiako gobernuak ez duela bete hitzemandako egutegia. Bete ez diren gaien artean, Pradalesek nabarmendu ditu Gernikako estatutuaren betetzea eta Euskal erakundeen nazioarteko foro ekonomikoetan parte hartzea. Bai eta migrazioari, euskarari, segurtasunari, Europako funtsei eta osasunari lotutako gaiak. Azken honetan bereziki azpimarratu du aurkeztu berri den estatutu markoak asko kezkatzen duela. Aldebiko agenda garatzen jarraitzeko proposamena aurkeztu dio lehendakariak presidenteari, eta bi bilera egitea adostu dute Aste Santua baino lehen. Aldebiko lankidetza batzordearena eta kontzertu ekonomikoaren batzorde mistorena. EH Bilduk Osakidetzak iraungitako 253 txerto jarri dituela salatu du. Osakidetzak akatsa onartu du eta adierazi du txertoek ez dutela osasunerako kalterik eragin. Astelen honetan EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean erregistratutako idatzi baten bitartez salatu du Osakidetzak iraungitako 253 txerto jarri dituela. Osakidetzak akatsa onartu du eta ohartarazi du txerto horiek ez dutela eragin txarrik osasunean. Azaldu dutenez dosia jaso duten paziente gehienak haurtxoak dira, baina zenbait nagusi ere badaude. EH Bilduk bere aldetik jakinarazi du txertoak 6 gaitzen aurkako defentsak sortzen dituela, eta beraz dosi iraungia jaso duten hoiek babesik gabe daudela. Rebeka Auberak Radio Euskadin egindako elkarrizketan nabarmendu du Osakidetzan antolaketa eta funtzionamendu arazo larria egon dela. Aquí ha habido un problema organizativo, de trazabilidad, de gestión de Osakidetza que hay que clarificar. La pregunta es si no hubiésemos preguntado, si no hubiésemos denunciado, lo hubieran comunicado. Osakidetzak kasu guztiak behar bezala identifikatuta daudela ziurtatu du, eta familiekin harremanetan jartzen ari direla beharrezko aginbideak emateko. Adierazi dutenez, txertoaren dosi berria ematea gomendatu dute, ahalik eta babes handiena ziurtatzeko. Hoiek horrela, EH Bilduk nabarmendu du Osakidetzak argibideak eman behar dituela, familiak informatu behar dituela eta neurri egokiak hartu. Aitzitik ohartarazi du oraindik ez dutela horrelako jarduerarik abiarazi. Jakolev 52 taldeko 6 kideren aurkako salaketa artxibatzea erabaki dute epaitegiek. 2024ko otsailean gauzatu zuten bera hau, ustezko gorroto delitua egotzita Guardia Zibilaren txosten baten ondorioz. Jakolev 52 musika taldearen aurkako salaketa artxibatu egin du epaileak. 2024ko otsailean hasi zen auzia, Guardia Zibilak taldearen abestien hitzetan ustezko gorroto delituak ikusi ondoren. Horren ondorioz, Oiartzungo taldeko 6 kideak deklaratu behar izan zuten Donostiako epaitegian. Fiskaltzak abestien hitzak internetetik kentzea eskatu zuen, baina taldeak neurri horren aurka egin zuen eta kontzertuak ematen jarraitu zuen. Kideen esanetan, hasieratik argi zuten ez zegoela deliturik eta horregatik ez zuten beren jarduna eten. 2 urtez salaketa geldirik egon ondoren, epaileak kasu artxibatzea erabaki du. Abokatuak azaldu duenez, gorroto delituak kolektibo zaurgarrien aurkakoak dira, eta abestietan kritikatzen diren enpresariak, polizia, erregea edo alderdi politikoak ez dira alakotzak jotzen. Taldeak aitortu du prozesua gogorra izan dela, beldurra eta ezjakintasuna nagusi izan direlako, baina azkenean lasaitu hartu dutela.
Justiziak arrazoia eman die. Pasaden igandean ospatu zuten Gernikan etxera trail froga. 1500 pertsona baina gehiagok parte hartu zuten euskal presoei babesa erakusteko asmoz. 1550 mendizalek hartu dute parte igande honetan, hilak 25 Gernika Lumon etxera trail lasterketan. Euskal preso ieslari eta deportatuen aldeko lasterketaren 7. ekitaldia izan da eta kirola eta kontzientzia soziala uztartzea izan du helburu beste urte batez. Euskal mendizale ugarik adierazi dute presoen aldeko babesa, 1550 parte hartzailek hain zuzen, eta Oiana Azkorbeitia Urizar eta Mikel Arriola Munioz Guren izan dira mendi lasterketaren garaile. Antolatzaileek positibotzat hartu dute mendi martxaren eta lasterketaren egitaragua, eta dena espero modura irten dela adierazi dute. Ibilbide luzeko martxalariek eta mendikorrikalariek berrikuntzak izan dituzte aurten, bereziki ibilbidearen azken zatian, eta 16 kilometroko zein ia 700 metroko desnibela duen jardunaldia osatu dute. Parte hartzaileen balorazioa oroar oso positiboa izan da, askok azken jaitsiera eta mailerako zatia aurreko edizioetakoa baino erakargarriagoa dela azpimarratu dute. Jasotako kritika bakarra martxalarien eta korrikalarien arteko elkar bizitzari lotutakoa izan da. Une jakin batzuetan presioa sumatu dutela adierazi baitute. Antolakuntzak hala ere argi utzi du ekimenaren oinarria ez dela lehiaketa. Etxera trail mendian guztientzako lekua duen eta aldarre soziala ardatz duen ekimena dela berretsi dute. Izaera lehiakorrik ez izan arren, lasterketak maila altuko erregistroak utzi ditu. Mikel Arriolak eta Oiana Azkorbeitiak lortutako garaipenarekin. Musika erraldoiak eta joaldunak ere izan dira bertan eta antolatzaileek etxera trailen izaera soziala berretsi dute. Bere arrakastarik handiena etorkizunean ospatu beharrez izate izango zela azpimarratuz, presoen gatazka konponduta egongo zelako seinale bezala. Euskal Herritarron ardura nagusetako bat izanik, etxe bizitza izango dugu izpide beste behin ere platoan. Oraingo honetan, Bilboko egoerari eutsiko diogu eta honi buruz hitz egiteko eta sakontzeko gonbidatu dugu gaurkoan Carlos Renedo, EH Bilduko zinegotzia Bilboko udalean. Arratsaldeon, mila esker, gonbidapen hartu izanagatik. Hasteko konta iguzu argazki orokorra zein izango litzateke Bilbon, zein da etxe bizitzaren egoera hirian? Bueno, esango nuke dela gure herrian dagoen egoera orokorra, hau da, azki ezaguna dela, sarbidea eskubide bat izan behar dela urratuta dagoela, eta egun balortzea etxe bat eskuragarri edo modu duinean oso zaila da, eta guztute hirigunetan orokorrean, baina Bilbon bereziki, biztanleria handiagoa denez, arazo hori areagotzen ari da eta hemengo prezioak oso altuak dira, eta horrek badu ondorio latz bat, batez ere guztion bizi kalitatean, bereziki gazteon edo lehenengo etxe bizitza behar dutenen bizi kalitatean, eta zoritxarrez ere ondorioak hirian, auzoetan, eta baita ere gure ekonomian, noski. Bilbori dagokionez, alokairuen prezioak gora egiten jarraitu dute, lehengo urtearekin alderatuz 2025ean okerez banago 3,1 igo zen prezioa alokairuena, metro kuadro 15,3 euro ingurutan dago. Geldiarazi ezin zen tendentzia bat zen hori, goraka, alokairuen prezioa goraka joaterena? Esku hartze publikoa egiten ez bada, bai. Hau da, ez badugu lertzen etxe bizitza lehentasunezko eskubidean moduan, ulertzen bada etxe bizitza dela beste produktu bat, merkatuaren logika da bera ustean bada bakarrik etxe bizitza, tendentzia beti izango da igotzea edo bentsat azken urteetan, azken hamarkadetan hori izan da tendentzia. Beti gora egin du. Dagoen aukera bakarra da esku hartze publiko bat egitea eta mugatzea prezio horiek. Badaude beste ekonomiaren beste arlo batzuetan, holako lehentasunezko produktuak nun prezioa mugatzen da, edo prezioa sartzen da, ekiditzeko espekulazio hori. Hori ez bada egiten, negozioaren logikagatik prezioak gora egingo dute.
Aipatu duzu elkarrizketaren hasieran Bilbo gune tentsionatu dela, urte amaieran izendatu zen, ez da prozesu aurretik hasi. Zein aldaketak ekarri ditu izendapen horrek, edo hasi daia da sumatzen gune tentsionatu izendatu izana? Bai, gune tentsionatua izendatzean nik beti izan dugu lehenengoa dela, aitortzea publikoki arazo larri bat dugula. Batzutan igual saldu da, ez dakite, apur bat, irabazpen edo moduan, baina da, onartzea Bilbon dagoela arazo larri bat, hau da, gure diru-sarreren ehuneko 30-tik gora dedikatzen direla alokairua edo hipoteka ordaintzeko. Eta presioen igoera izugarria izan dela azken urteetan. Arazo larria. Bigarrenik, horrekin egin aldira hartu aldian neurri batzuk konkretuak. Direla neurri batzuk batez ere de contención, esaten dena, ez? Esateko arazo larria da, goaz mintzat arazoari apur bat heltzeko. Bitartean beste gauza asko egiten dugun bitartean. Orduan, hortik ateratzen diren neurriak dira de contención. Nik beti izan du, ez da la panacea, da, dira neurri oso zehatzak. Bilboren kasuan badago elementu oso interesgarria. Dela, hemen 21.000 familia bizi dira alokairuan. Orduan, eremu tentsionatua den heinean, euren alokairuen prezioa berez, igoera egon barko zen ja mugatuta. 21.000 familia izatea ziurtasun hori positiboa da. Gero, egia da, daudela iruzurrak, kontratu asko dira beltzean, hori ere onartu behar dugu. Baina, Bilbonea dagoen familia kopuru alokairuan oso, bada 1,6, eta bada kopuraltik bada zeo zer. Orduan, askotan jendeak ere kentzen dionean garrantzia nik esaten diot. Zu alokairuan bizi zara, porque nio gonda ez alokairuan bizitzen, eta beldur hori ez, edo lanean baldin bazaude beti beldurrarekin ametuko dela kontratua, edo botako zaituztela, edo hemen kontratua luzatu behar da, berez, eta presioa mugatu da, hori badago hor. Niretzako dago beste elementu oso garrantzia dela ideologikoa. Lehenengo aldiz, onartzen dugula arazo baten aurrean, etxebizaren kasuan, badago aukera prezioak mugatzeko. Hau da, onartzen dugula, merkatuak ez duela arazoa konponduko, hau da, kapitalismoaren logika ez duela arazoa konponduko, eta beharrezkoa dela arazoa edo merkatua arautzeko eskuartze publiko bat egotea. Eta eskuartze publiko horretan badaukagula eskumena prezioak mugatzeko, alokairuaren prezioak. Bueno, ez da asko, baina ideologikoki uste dut dela garrantzitsua hori etengabe errepikatzea. Hau da, merkatuak ez du arazoa konponduko, arazo hau konpontzeko modu bakarra da, eskuartze publiko bat egotea. Bai, eskaintza publiko bat egoteko alokairuan, baina baita ere dauden prezioak arautzeko. Orain dira alokairorenak, etorkizun batea, segurazki izan barko dira bestelako prezioak. Eta, bi elementu horiek uste direla nahiko interesgarriak. Eta noski, behin aitortuta Bilbon dagoela arazo larri hori, egin behar dena da, neurriak eta alderroak ireki eta jarri martxan bestelako neurri batzuk arazoari heltzeko. Baina... Aipatu duz hori gune tentsionatu izendatzeak mugatzen duela alokairuen igoera hori, baina horrez gain, ez du adibidez alokairuari tope delako bat ipintzen, baditugu baliabide legalak alokairuaren prezioari tope hori edo muga hori ezartzeko ezakitu dal mailan edo jaurlaritza mailan posible da alako legezkotasuna garatzea? Domen ematen da, justo gainera eremu tentsionatuekin, nik uste nahiko garria dela. 2008an Bilduk egin zuen proposamen bat parlamentuan, hain zuzen ere prezioak topatzeko, alokairuen prezioak topatzeko. Eta EAJaren erantzuna izan zen, hori ez zela gure eskumena, hori estatuak erabaki behar zuela. Eta, estatua zegoela egiten lege berri bat, dela hain ezaguna bilakatu dena, azken etxibizar legea. Nobeta zela itxoitea. Estatuak egiten duenean legea, eta ematen duenean aukera,
prezioak mugatzeko, nork jarri du elegitea lege horren kontra, esanez gure eskumena dela hori arautzea, EAJak. Orduan, lege bat sortzeko edo zen lege sortzeko lehenengo eta behar dela borondate politikoa. Edo hori behar da, eta behar da presio politikoa ere bai kalean. Eta horren ostean etorriko dira legeak. Bestela beti eztabaida apur bat da, orain gertatu dena. Ez da gure eskumena, bai da gure, zer nahi dugu egin? Ados gaude topatu behar direla prezioak, alokairuko prezioak, bai, goaz egitera. Hemen, edo egin behar den lekuan. Orduan, arazoa nire ustez ez da marko legala. Lehenengoa da, egon behar dela presio politiko bat kalean, presio sozial bat, eta hor erabaki politiko irmoak egon behar dira. Eta gainera gaur, irakurri dute prentsan, elgarrizketa bat, eta batek esaten zuen. Estatuko konstituzioan jada, ezaguna den 47. artikulu horretan ez, egiten duela etxebizitza badela eskubidea, hor agertzen da paragrafo bat esaten duela badela administrazioen ardura ekiditza espekulazioa. Hori badago ja marko legal hori, baldin badago administrazioen ardura espekulazioa ekiditzea, hor jarri behar dira tresnak ekiditzeko negozioa egiten dela etxeekin eta erabiltzen direla, funtzio soziala deitzen den horretan erabiltzen direla bizitzeko. Honi lotuta eta jabetzari dagokionez ere, badago jabe handi delakoen izendapen hori, Hego Euskal Herrian hiriburu gehienetan 5 etxebizitza doigi ezinetik aurrera jabe handia zara, ez ala Bilbon, titulartasun hori handiagoa izan beharra dauka horrek, eta okerrez banimanago datorren astean proposamen batera emango duzute udalera hau aldatzeko, ezta? Bai, eremu tentsionataren beste ondorio bat, da hori hain zuzen ere, jartzen diren alokairu berriak jarri behar direla indize baten arabera. Eta jabe handiek ere jartzen badut alokairuan euren etxe bizitzak, prezio horren arabera izan behar dela. Zuk esan duzun moduan, hegoaldeko herri guztiek hartu dute 5 neurri moduan izendatzeko jabe handi bat, uste dut, badagoela, 5 etxe bizitza badela ja herentzia potentea, eta Bilbon erabaki zen 10 izatea, hau da, 11 izatea. Eta, plantatu duguna da, minimora jistea dela 5. Batez berriro dinot, da, eztabaida ideologiko bat. Badakigu, Bilbon kopuru handia da, Bilbon jabe handien etxebizitzak bada 102 ja, parke osan 102, milaka etxebizitzak dira. Hau da, gero eta gehiago, etxe asko daude esku gutxien. Eta hori da Bilbon duen beste fenomeno bat, dela inbertsoren fenomenoa. Agian beste lekuetan ez dela ematen, baina hirigunetan eta eremu turistikoetan bai emoten da. Eta hori da gertatzen dena, gero eta gehiago, datozela, porque 5 etxe bizitan duena, ez da, pertsona bat egin duela bere aurrezkiak sartu edo ez erosi du nire alabaren txat. 5 etxe bizitza, 10 etxe bizitza, hori da espekulazio hutsa. Eta eraman dugun proposamena hori da, jistea 5. Etxe asko ere sartzen direlako horretan, hau da, horiek jartzen badia alokairuan prezioa egon behar delako mugatua, baina baita ere uste dugulako dela eztabaida ideologiko morala. Benetan gaude onartzen, egoera honen aurrean, gure gazteria eta hainbat jende dagoenean kalean bizitzen norbaitek edo enpresa batek edo pertsona batek izatea 5 etxe bizitza, 10 etxe bizitza. Hori da morala jendarte moduan. Ez dugu ezer egin gorren aurrean. Ez dut ere hortik junbardela pur bat ere bai, eztabaida politikoa. Elkarrizketari amaikera emateko, gazteriari begira jarri nahi zintuket, badago lako belaunaldi oso bat, bi ere esango nuke, etxe bizitzarako sarbidea arazo larria dena, erosteko zer esanik ez. Zer esan, zer egin, zer esan gazteria horri? Lehenengo, igual, gogoeta bat botatzea gazteriarekin. Dela,
arazonen beste ondorio bat dela bretxa soziala. Eta uste dut oraindik ez gaela jabetu, ez dut nahi izan dramatikoa, baina nik beti izaten diot lagun batzuei eta hitz egiten, momentu honetan etxebizitzak badagoela sortzen bestelako klase sozial bat. Hau da, langile klaseen barruan, gu biok, lan berdinarekin, ikasketa berdinarekin, zuk baldin badaukazu aukera familiagatik edo herentziagatik edo gurasoak eman aldizutarako diru bat hipoteka bat hartzeko eta jabetza eskuratzeko, ingo duzu bilbide bat, ez? Eta nik zoritzarrez ez baldin badaukate laguntza hori, ez daukat herentziarik edo sartuko naiz alokairua. Eta alokairuaren prezioengatik, gero eta pobreago izango naiz. Nahiz eta biok izan lan berea, eta 20 urte barru, zure egoera sozialetan dira izango dira erabat ezberdinak. Ordin jatorriz gara klase bereko lagunak, ikasi dugu elkarrekin, biok gaudera lanean Hamaika Telebistan, baina 20 urte barru, zuk izango duzu etxe bat jabetzan eta gainera diru, segurtasun bat, eta nik nire diru sarreren gehiengoak emango ditu alokairua ordaintzeko. Hori da drama bat soziala niretzako eta horregatik ere arazo honek badu holako ondorio bat. Hau esan doa, ez da etzipenera, uste dut premiazko dela egorari buelta ematea. Eta gazteek egin barutena nire ustez antolatu eta borrokatu. Zergatik, arazo honi eman alzaio erantzun bat administraziotik edo politika instituzional aldetik. Baina ez badago hanko bat politikoa kalean, ez badago jende bat gehiengo bat aldarrikatzen, eskatzen, eta ez badago jakintza kolektibo bat, ez badago ere bai proposamen ausartak egiteko sektoreak, eta hori normalean datoz kaletik, eta eremu ez instituzionaletik, ez dugu arrora egingo. Orduan, paper oso garrantzitsua da. Eskubide bat dela aldarrikatzea, eskubide hori gauzatu behar dela, eta gauzatzeko mobilizatu kalean egon, eta bilatu proposamen ausardiak. Zeuren arte hartu diren errezetak ez dute konpondu arazoa. Orduan beharko dira errezeta berriak eta gazteek daukaten normalean gaitasun hori proposamen berriak egiteko. Hitz hauekin, hausnarketa honekin, utziko dugu gaurkoan elkarrizketari amaiera emango diogu. Carlos Renedo, mila esker etorri izanagatik. Eskerrik asko. Gaurkoan, Matxinada taldearen orainaren abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Azuaren ezetasuna, oskirri da gaur goiza, plazan gaur ez da inor, gure lurrak lehor. Nola dituko diren harriak, zure urratzen lekukoak, non egongo den arbola, zure babesa izan zena. Ez dago lehenik gabeko, oranik eta nik, baserriaren bazo, usaina, dutorainaren muin sustraia. Bakarrik utzine bazan, errotako arbolak, tabiatzen nuena, pare-parean neukan. Ez dut maite oroi mina, ez da berak duen sarma, kantu hau ez da herrian, jaiota hilko da. Kantu hau ez da herrian, jaiota hilko da. Ez dut maite oroi mina, ez da berak duen sarma. Nola deituko diren loreak, zure pose lekukoa, non egongo dela izea, zure babesa izan zena. Ez dago lehenik gabeko, oranik eta nik, baserriaren bazo, usaina, dutorainaren muin sustraia. Baserritarrak erabu, ezin gintzake bukatu, biritarra